gaur da larun bata, gauari zu ematera. Beldurbarik mugimenduak dinamika berri bat jarri du abian, jaietan ere beldurbarik jarrera leloaren baitan, jaietan musika sexistarik egon ez dadin. Musika playlist bat osatu dute 200 abesti baino gehiagorekin eta guztiak abesti ez sexistak izanik. Honekin batera, eraso sexisten aurkako lana jarraitzen du, hauen prebentzioa aurrera eramanaz. Horregaiti sortu dute musika zerrenda hau, jaierrikoietan baita bernek zintxosnek musika sexistari jarri ez dezaten, eta berdintasunean errespetuan eta autonomian oinarrituriko jaiak bultzatuz. Berrogei herri eta hirik egin zuten bat iaz egindako musika zerrenda ez sexistarekin. Aurten, zenbaki hau mantendu edo handitzea bilatzen dute Emakundetik.